ez dudan egazki, hasi naiz gimnasiora joaten. Ja, ez da nabari. Badakit, nahi azu demora pizka bat. Ez nabaritza gaitxik, ze lan. Ze lan eta ze giro gainera, badakizu, bada gimnasiokoa, pixkat giro arrotza edo, gizonkeria pixka bat ere. Joan eta lehenbiziko egunetan, ondotik pasatzen zirenek ere. Bakizu, oiti bera, begira horiek, eta ez da batzu ezer, eta ikusten izkien arropak, eta nik ere probatu nahi du, eta beste kamiseta bat eman, eta jaramonik ez, eta joango naiz, giluzeko kamisetara egin gimnasiora. Eta? Zu, sartu bezala, dena, eso garratxa behar, alako errespetu bat, imposible, alda? Eta zantziaten, lehen etortzen zen beste bat kamiseta horrekin, Kike, egizu. Eta dena dauzka gimnasioan, horrela, gure Kikek. Datozela gure lehiakideak, horrel, pasa barruta. Hori erekien, Inigo Aitor, Agat Ander, Elika eta Gorka. Alegia, soziologia eta gainontzeko filologiak eta bai, baina gimnasioan ere burra, Kikek, Nahi zuien biluzeko kamiseti, Inigo Aitor? Ni zarreko eukin nun, eta aurten gore, ojo. Buah, ja horrekin joango baniz gimnasiora. Dena gozpa. Kamaleoi horrekin. Bai, zarrak, Nik horreta dakotez, bai. Asiskoren diseinua, ez da? Bai, bueno, ez da diseinena, Bai, asiskorena. Nahi zu barrize ordaindu dirudako zuta. Hoi da, bai. Zango itzu zenbat? Zango itzu zenbat edo bak itzu zenbat? Bakigu baina, esan. Esan. 11.000? Zazpireun. 11.000 eta zazpireun euro. Amargarren saioan. Alegia, amargarren saioa bada hau, 9 saiotan irabazi duzu hori, saioko 1.100 euro inguru edo? Hortikan. Ona dira datuak, Bai horixe. Gainontzean? Ongi. Ondo? Dena ongi. Bai, Aitor fase pixka bat espiritualagoan edo arropak diot badauka horrela... Aurrekoan leporatu zuten beti kamiseta, pues oan ja pixkatan zondara. Pasagit ez den tunikara. Bai, hoi da. Bueno, hori ez da tunika bat teknikoki, ez da? Ikusi behar... Teknikoki ez dakiz zer den. Non arte iristen den. Kolori politxe oso guapo. Kolorea bai. Gainera, ondo kombinatuta. Bai, hoi etxeon pentsatu da, Baina gertatzen dira, guk modaz zer dakigu bat? Zakua eraman eta... Gaur beste hain beste bekote? No, ikusiko gua, Animo. Leia, seguro, gero... Sorte hon, Bai, eskerri asko. Animo, bai. Arazetan derze moduz? Ondo, hirugarren saioa izango da gaur. Aurreko bietan ezin finalera iritsi. Borrokan. Sokatiratik ezin pasatu, ia gaur gertatzen den. Alere, ikaskidiek Ander, posik. Bai. Zer esaten dute, klasien? Honenak zariela, ze ondo etorri zaretela, ze ondo gauien zuek ikusi, ze guapo, ze martxa, ze ritmo... Esan daiteke klaseko karismatikoenak zaretela? Guk ez da esango. Esan daiteke, egia da? Esan daiteke gauza pila da, noski? Bueno, gogoratuko dugu zer ikasten, Aratz? Magisteritza. Eta zemakarren mailan, Ander? Bigarren mailan. Bigarren mailan. Ondo, posik zauzie? Bai. Aukeratutako bidearekin? Bai. Ondo, erto. Bueno, eta gero esan dugu kirolariak bebasariela. Bai. Eta eskalada kontuak bikain eginda, ia gaur igotzen duen biluzen finaleraino. Kanpora espedizioaren bat egin duzu, eskalatzera eta diot? Mendian, ibiltzea gehiago. Non? Han gertu Gasteizen gorbea gatza zaigu, eta behin animatu ginen. Azken nuga horrein. Bai, eskalatzera? Ez, oinez. Ados. Ni diot eskalatzera, Eskalatzera? Bueno, joango zarete Txilera esaterako. Bai, hori. Ander ikasketak egitera, Aratz bizitan, Zagoren laguntzaz, taldela? Bai. Txile ondo, erto. Bai. Guapo. Hitz batean, noski bat. Bai. Zeuen moduen, ongetorri. Bueno, eta endikata gorka ondoan. Itxaron, nitinot hori, eta euretik nire, Bai, ez da? Txile hitz batean guapo, bai, ez da? Berai bezala. Zeuen moduen. Bueno, oso ondo. Oso ondo koordineta. Bai, bikain. Endikata gorka zer moduz. Ondo. Nola etorri gara, baina hauetzen lehiaketa bat eta euskal gintzata. Nondik gatoz? Lasartetik, biak. Biak lasartetik? Lasartetik, bai. Biak? Kuadrillagoak? Bai, kuadrillagoak txikitatik. Ondo. Zemat urte dira, ja? Kuadrilla berdina. Kuadrilla ofizialki noiz sortu zen, ez da? Amerikako estatu batuak bezala, ez da? Noiz sinatu genuen. Ez da bit. Urtea bintzat elkarrekin. Bai. Eta gero ilaskik, aipatu du lehen, ikasitakoarekin edo ikasten hasitakoarekin gustora. Bueno, zuek hasi batean, orain beste batean, endika, zertan gabiltza, kurrikuluma? Hain lehen uzkuta ikasten, hauekin araban, bai bigarren mailan da, eta ni lehenago mailan. Bale, eta aurretik? Aurretik goi maila inun, kirolana, eta aurretik, batxillergoa. Ba, bueno, eski batxillergoa. Baina, egin zenuen, eta aurretik DBH, eta hori... Ina. Bai, ez da? Gorkazu berriz? Nio hain nahi ziten goi mailako espezializazio bat. Zertan, edo?
Mantenua. Mantenua, oso ondo, eta aurretik? Aurretik inun robotikan goi maila, aurretik erdi maila elektrizitateana, eta... Eta batxierro. Ez, inun... Zute behatxe, oso ondo. Denetik, demora gutxian, Bai, ondo, etxien elektrizitatea ba, beti, komeni da. Endika, kirolare, bai. Bai, bueno, futbola egiten nun, txikitatik, lehen urtean utzi nun, ja futbola, baina bain entrenatzaile nabil. Entrenatzaile, ze taldetan? Ostar, Lasarten. Lasarten bertan? Besarka bat hemen jokalariei. Bai, horixe? Estaf teknikoa bai. Badokazu ez izenik edo... Ze? Ostadarreko lehoiak atletik, baina... Kadete C. Kadete C, ez izen polita da. Bai. Jode, oso ondo. Batigreak edo. Vale. Eta nolako entrenatzailea zarazu? Gehiago taktikoa edo pixka bat basatia? Lasaia, baina. Lasaia. Bai, taktikoa. Garuna, bihotza baino garuna. Hoi da. Zondo? Gorka zuzertan aritzen zara? Ni eskalatzen ibiltzen, nahi. Eskalatzen? Aratzekin eta handerekin topo egin duzu nomait? Ametik urtengo dau planen bateke, Bai. Aurrekoan esan zuten aratzek eta handerrek zen mailatan aritu izan diren. Hori jakin gabe, zuk egin duzun horrela markarik? Ba, ezakit 6C plus o... Plus, Soy 6C? Uff, hemen badago zerbait, Hemen behar ditugu plus guztiak, zakua lortzeko aldela, zertarako, endika, Gorka? Segun zema dirudan. Hori gero. Hori galdetu inigo eta Bidaitxo bat, Bidaia nora? Manchesterrea, hola. Manchester. Kuadriakoa ikustea. Manchesterra iritsiko gara. Erasmusen dago kuadriako bat. Begira. Ikustea. Izena du? Unax. Manchesterra iristen gara. Bai. Ea topo egiten dugun denok. Animo bigote zorte hon. Esker. Gorka, zauri begiren hau, da zauri begire hongo nahi temporadanan. Dako zulakon baten antza. Bai. Eta nau ikusten orain ian ordan. Ian ordan, orduen zu lasai, gehiatzen bazen da, ni zuri begire da burura ia bat azten. Timothy Chalamet? Baten antza. Puntu bat? Ba, ez daki lagunen bat. Zesate dizute zuri? Etorriko dazte. Agotxa hogazu sekulakoa, Gorka, bide bat ez? Zuek lasai egon, eros egon, hau pasuek, ongietorri? Mi esker. Zakuan! Manchesterrera bai, Manchester! 1550 Ondo! Horain nik nahi duz, jakin? Noren antza dagoen? Ba, pentsakot. Gorkari emango diogu sekula gorra, Gorka zula zai, noski? Publiko ere alde haukaguta. Bai. Lemoako lagunak! Zende hona! Horazu! Lehiakile denak alde, zenden alde. Endika Gorka, bazauek erabaki zeuen buruaren zartzen nahi zuien? Fotokumea guretzat. Erto. Inigo eta Aitor? Triboaren berroak. Ondo. Ikusi makusi, aratzetan berretzat, bale. Lehenengo. Ba, triboaren berbekin hasiko gara. Lehenentzikoz? Bai. Proba hontan, Benetan? Baina arte... Lehenengo aldiz, Miluzeko historian, zuen Miluzeko historian, triboaren berroak egin goitu zuena. Zer indu da? Triboaren berroak. Ondo? Urduri? Bueno, a ver, zemuz moldatzen. Ba, gizue mekanika, Bai, ezta? gure mixeak guantxe, ikusiko ja, gure mixeak. Ikusi dugu nola doan. Osatzeko gogoz, taula dator, Inigo Aitor. Inigo, denpora. Aspergarria Lapurdin. Petxa. Aspergarria Lapurdin. Txolopotea. Aspergarria Lapurdin. Fatxosa. Nazkagarria. Okastagarria. Ataskoa edo buxona. Txolopotea. Maite jolasean, ondarribian. Katotian. Lanari heltzen ez diona, leharti bain. Potromaiukia. Zerga. Petxa. Ilea zuritu. Urdindu. Zanpatu. Trimindu. Aupa! Araba, deskurritu dugu, hontan ere ona dira. Egun puntu, bikote! Aratze eta Ander! Ikusi makusi, banderak eta? A ber. Bueno, zortzi dauzkagu hemen, zuentzat? Japonia, India, Finlandia, Suedia, Argentina, Italia, Austria eta Erresuma Batua. Denbora aratz, Erresuma Batua. Zortzi. India. Bi. Japonia. Bat. Italia. Lau. Finlandia, Ander. Iru. Argentina. Bost. Suedia. Lau. Austria. Zazpi. Erresuma Batua. Zortzi. India. Sei. Japonia. Bat. Italia. Sei. Finlandia. Iru.
Argentina. Bost. Suedia. Lau. Austria. Bi. Ta, Erresuma Batua. Zortzi. India. Bi. Japonia. Bat. Italia. 6. Sartu da. Merezi zuten, Bai! Alejandro Rojondo, Zaila, momentu baten nasi. Ederto, lau, 40 puntu. Zeazer, lortu du. Niri irakurtzea ere kosta niri. Pentsaia, asmatzea. Koitza duen. Bo. Hendik eta gorka. Txirritatxon kontu egoak izu ezuek. Aratona dabil, bere kontuekin. Bidaiatzea begustuko. Ez dakit ni Manchesterrera joan dan edo ez. Ja. Ez dakit ze oroitzapen dakarren, bai, zuen itzakoinak hauek. Ikasbidaian. Bazara. Jo. Helmuga da. Bartzelona. 7 orduko bidai. Luzean. Zenbateko. Zoriona. Zenbat nerviota. Zenbat. Izer di. Pertsona dina. Hormona. Ona. Dena festa da. Zuez. Bazara. Gidatzen doan. Pertsona. Boa, bikaina. Bo. Bueno. Lemoarrak azerre, bere Barcelona baino salon nahi zutelako. Baina akaz bakarra, 70 puntu. Ondo! Ja lotuta daudana, saleuko kontue. Bai, ez da? Basa biltzizio zer saltzen eta? Zer? Bai, zer saltzen zui, Zementua. Zer? Kamiseta, pastak, errifak, zer? Tortillak, Tortillak. Ekarri duzu baten bat? Lastima. Bueno, ondo doan seinale, salmenta ondo doan seinale. Guk saltzeko imitio batzuk orain. Inigo Aitor, hartu lekua, aratzetan derbestaldean. Jaba, zer datorren, demora. Jatia. Jan. Behitzea, itxua txinua Txinatarra, Jan. arroza delizia. Estereotipo, ondo. Arroza bai. Kaja, kuadrua. Karratua. Karratua. Barrutikan, mimua. Bueno. Zer da, ondo. Mona Lisa. Ez. Momia. Ez. Kamara, kuadrua. Zer egiten da Aitor horrekin? Zer egiten da? Bai. Pampiña, kaja bargua, pampiña, kaja. Pampiña zein? Barbie. Barbie, oso no? Eserita. Kaskua, ralia. Ralia. Piloto. Piloto. Ez da ralia. Txikiagoa. Formula 1. Formula 1, txikiagoa. Txikiagoa. Zeizatena. Trinegoa. Ez. Mitiko eskiko. Ez. Kotxea. Kotxea, pilotok. Baina ez da ralia da. Kotxea. Nola izaten da hori? Telegitua. Bai, teledirigidu. Ez. Kotxea bai. Paiasuan kotxea. Kartina, karta. Ai. Bai. Inigo eta Aitor ondo, Oso ondo. Makurtuta gainera, ze horrela izaten da. Makurtuta eta karratan. Arazander, karretan eta ezkara... Imaginazio falta. Bueno. Bueno, zueko oso ondo, gero egia estereotipona esan dizuta arroza, baina... 20 segundo dauzkagunean, nora joko dugu, ba? Tintin, txinan, berroina puntu, haupa zuen! Eta arroza... Ere bai. Tasmatu. Bai ba. Ondo. Arazander, prest? Bai. Ja ba, endika gorka bestaldean. Esan gotzutu bai, arroza, Bai. hiru delizia txinatar jatetzidan onena mundokue. Nik egiten dut oso ona orain. Zutera gutxi hori? Ez. Gutxiko dizut demora. Sumo. Ez? Mina. Ondo, ikusi, zer dauka? Mina batean. Frontala. Ez da. Linterna. Ez da linterna. Begiak. Bai? Zer da? Visio nocturna. Ez? Bat. Bai? Ondo? Fokoa. Ondo aratz. Bigarrena. Oso ondo garatz. Txakurra. Ez? Katua. Beia. Astua. Txerria. Ez? Gopotamoa. Ondo? Elefantea. Ez? Kanguroa. Ez? Kodriloa. Ez da ere? Tximinoa. Ez? Artza. Lauan katan tximinoa? Hirugarrena? Tirokatu. Asesinoa.
Atxilotu. Polizia. Polizia bat atxilotzen. Lapurra. Polizia, lapurra, atxula. Bai, gaizkidea, ondo. Ia, venga, lehenengo kue. Hau esmatu barra dago. Frontala. Zer dauka? Ez da frontala. Linterna aztu hori. Begiak. Bai? Begi bat. Bai? Nor da? Frontalo. Bai. Noski bat? Bai. Hartu lekue. Zut egiten ganera. Bai bat, begiak hemen eta... Talo begi, bakarragaz. Ondo. Ondo, bueno. Eta bestea falta izan zaiguna... Potxoka. Potxoka. Animalia guztiak esan ditugu, potxoka izan ezik. Bai. Erto, bi Aldia berrogeina potxoka. puntu, oso ondo. Zeran? Zuek animalire bat? Imitatzen edo? Ontsa ikusiko? Bueno, momentuz hau aitzita hori bai. Hendik agorka hemen, Inigo eta Aitor bestaldean. Hirugarren erronda eta momentuz, hirukorik bat ere ez, Ea, veteranoek. Bultzatze duten, bai. Demora! Eskularruak. Oso ondo. Gorka? Pelotaria. Eskupilota, bai. Mezetan Cristiano errezatzen, Ronaldo. jainkoari gurtzen. Ia. Musulmana, kristaua. Otoi egin. Ez. Hileta. Nortzu dira? Bi pertsona, bi apaiz, bi fraile, bi monja. Bat, bi monje. Bat eta bat! Bi monja eta Monja eta badesa, paisa. monja eta frailea. Bai! Vale! Ateratze iratarte gauza zu, benetan, Uste duzait, endika, hasi da aitaren egiten, baina atera zaio futbola. Bai, Eta hauek, Cristiano Ronaldo, Jo! Oso ondo, Oso ondo lanak, irroina puntu! bikain. Ondo! Oso ondo. Ze kontu da, Rosana? Kontua, bai, erakutsiko dizu bero argazkia. Arroza... Egin dut etxean emizikoz, hiru delizia, euskara ez dakit, hiru Eta... kutizitara edo. Intxaurrak edo etxasu bataten. Ez dakona. Bai. Vale. Errezeta ofiziala, Ez dakit ze pasan erogliogaz? Ero, ze, alergiaren bat edo? Alergiaren bat. Intxorreri? Intxaurrari. Sartzara. Eta hasi da, alergia eman dio, intxaurra erraten. Hasi da. Eta katue, Bai? zoratu, ikaratu, Eta katuari ere alergia? ez katuek berari. Ah, ramazka? Bo. Inigo Aitor dramoi bat. Ba, testu inguru horretan? Testu inguru horretan, testu inguru horretan lehen eroglifikoa, denpora. 11 aldiz bizitatuko nuke, Bai. Bengala. Ez. Langa. Zer da? Langa. ez? Esia. Bai, Esia, besia, beasain. Esia, benzia. Benzina, gasolina, besia, besia. Esia, nertzian. Benetan? Venezia. Osagaiak aipatu dituzu, Bai. Osa, katua ez dakitzen dut, eta Ez gero eta Venezia, prestatzen ditugu, Venezia. Izan da despistatzeko. Ezia ben, behazain. Hortxe zegoen, Venezia uberekin ere. Ah, ja, noski. Erogli hori orain, Bai. Kontu eske? italian ez daki. Bai, egia. Da Chuck Norris TSA danez. Txuk. Geziak egan hemen, Erogliorekin esartu inor. Koitxadue, Nahiko badu ya. koitxadue Bai. antihistaminikoarekin dagota. Inigo Aitor, bigarren eroglifikoa denpora. Kalean ikusi dut, eta ena hau... Agurtu. Bai, Ondo, Aitor. Venga, bai. Horixe. A, letra hori gurtzen daude. Zelan zan? Bai. Oso ondo, agurtu. Bai, horixe. Bai, Bikain, berrogetan arbundu. ondo. Endikak ez du horrela ez egin, finagoa izan da, baina bakizu. Telebista endikata, hemen. Ondo. Bai. Aratzander, eroglifiko pare bat, zuentzape bai. Bai, aratz, asmatzen hasi zarie. Orduña... Segi. Segi. Lehenengo eroglifikoa, denpara. Erantzun hori ez da zuzena. Okerra. Da, okerra da. Bai. Da, okerra. Bai. Okerra. Joker, jota kenduta oker. Ra, da. Okerra da. Oso ondo. Bikain. Azkar. Ze poz, Bigarrena, denpora. Erlaxatu bada, Saldarekin erredut. Oie, gaina. Venga, ze nota? Min gaina. Bai. Min nota ikusten dugu, min egaina dau. Ekenduta gaina, min gaina. Oso ondo. Bizila una aratz?
Ba, lagun baten Osaba, justo. Osaba? Bai. Ze lagunena? Asi, Asier. Asi Osaba. Asi hau gaina, ez? Hori da. Hori da, no sé. Puntu! Igual, ez, baina. Ondo. Endik eta horka. Erolefikoek eta? Bueno. Sin más. Aurrenera ondo. Aurren programetan ondo. Ondo. Oso. Txikienak ondo? Bai, eso zer da? Orain kadete ze, ja. Bai. Dika, maia hartakoak, gauz. Lehenengo eroglifikoa denpera. Postrerako jandut. Gondarra. Ja? Udarea. Bai. Behiratze ondo. Da, area. Ondo. Nahiko umien miluze hau, Bai, egia esan frutitak eman dizizu egu azteko. Ondo. Potito. Bai, eta orain ja. Ia bigarrena, denpera. Baskari eman didate. Do. Bai? Do, la 1. Ia, Do norra. ba. Nola esango luke horrek? Hori. Do 1. Bai. Venga, doan. Bai. One. Ande trokat. Ondo esan. Eta do one. Bueno, handik aban eure regalue. Do, eta Macronek frantsesez hitz egiten du. Nik entzun doat? Bai, zesaten da? Doan. Eskerrik asko. Hain multu. Doan entzun doat? Bai. Eta orain entzungo duzu? Miruzako eskuaren. Ona ti ez honek, Ikusi, Aurrera, Miruzeko eskua! Aurrera ba! Eizuek, ze honak zarie? Opa, lemoa, Eiatu arrazari. Oso ondo, Ondo. Gainera zaute saloura joatekoak direla, irakasarik bat ere gabe, eta gu begirale igual. Bai. Haza ilusioa egin duen albisteak. Hori prozesatzen duzu mitartean Inigo eta Aitor. Lehenbiziko eskua mesez. Bikain bat atera duzula, zuk, ez dago eskudiori, jo, mira, kasi hemen, Hauetako zein etzen The Golden Girls telesaileko protagonisten izena. Sofia, Emma, Blanche, Dorothy. Emma. Inigo. Bai, The Golden Girls, Golden Girls, Bai. Oso gona zen. The Vocals. Sofia, Blanche, Dorothy eta Rose. Zien, ondo. Bueno, horrela entzun. Arate daner. Beitu aratzetan der jarriku zer dizen eta publiko gana hasiko da, egiten, Inigo Aitor, ze filmetarako sortu zuen kanta hau Justin Timberlake abeslariak? Ants, Birds, Trolls, Shrek. Shrek. Trolls. Begira. Hanik hasi genuen dantza, ez da? Zondo. Bokala? Inigo eta Aitor, berri emaile bat zuma egin diogu. Nori? Maite Eskarmendi, Irantzun Mentxaka, Izaskun Moiano, Amaia Uribe. Bai, jazta. Amaia Uribe. Aratzander. Maite Eskarmendi. Bai horixe. Ondo. Hau, hilea falta hor zumean. Bokala? Aurrera, ez da? Inigo eta Aitor entzun. Wow. La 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 la. Disfruta. Nola zuen izena Orkestra Mondragonen aktuazioetan mimika egiten zuen pertsonaiak. Potxo, lontxo, popotxo, popolontxo. Ni badakit, ez nire garaiko baina hau badakit. Ez dakit zergatik baina. Bueno, badakit zergatik. Popotxo. Popotxo, jongik beti aipatzen du popotxo, Popotxoa txikiz ezan. Hori, txikia, bai. Bokala? Bokala? Bikain bat atera duzula zuk, ez dago eskubiderik. Eta? Ratatan, Gurtxa hau, ez da? Ona, Bai,
Bai? A ber, gutxi ikasi eta nota ona da guztien desioa. Eba dau. Guztion. Azken aukera. Guk bikaintasuna eskatzen dugu. Inigo Aitor. Gilda klasikoaren arabera, zer ez dago soberan argaziko gilda iruzurtietan. Zer ez dago soberan? Tipula, piperra, baratxuria, arrautza. Piperra. Piperra, bai edo, bai. Noski ba. Nahiko lan galderi ulertzen. Bai, egia esan. Manigatik edo, erreakzioa edo, biok edo. Badezpada. Badezpada. Beraz? Gutxi ikasi eta nota ona da guztion desioa. Desioa? Bai. Aratzaitan der, zegoen txanda. Ia galdera asko dauzen musikienak. Dantza bai, komoinare bai, aldela, Bai. Bigarren eskuak dio, Fontanan garondoak baino ez ditut ikusi. Zuriez gain, ze kolore duten nagusiki, alaba buseko autobusek. Granatea urdina, grisa edo berdea? Granatia. Osota. Hori beti ikusti. Beti ikuste duzu hori? Bai, nire jundatorri iteit eta beti hortza. Ja. Bueno, bogala. Bogala. Orain, adi entzun, adimentsu datorretan. Hau da adimentsu, Baina noraino ez dut ukatu, Euskara ez da, Euskadi. Bai, ados. Bai. Uf, niri kostata, Leire Martínez, Mikel Márquez, Anje Dualde, Ane Txegoien. Mikel Márquez. Anje Dualde. Anje Dualde. Anje Dualde. Baina noraino ez dut ukatu, Euskara ez da, Euskadi. Fina hau. Ebokala? Eta Aratzander aurrera. Ze txapelketa mota da Admirals Cup. Ralia, estropada, eslaloma, zaldi lasterketa. Ikoten? Bai? Ralia. Errobatea. Zaldi lasterketa. Errobatea. Estropada. Oso ondo? Bokala? Saiakera edo ez? Aratzander, adi entzun. Boa. Ze hona bestia. Zenbat aldiz entzun dugu House. Itza Madness taldearen kantuan. 2, 4, 6, 8. 6. 8. 4. Bai. Bota zuten nigalua, no? Bokala? Eta? Bai? Inigo Aitor bai edo ez? Errota ezagutzera joan eta jendea... errota ez... Besterik ez. Errota ezin da. Errota zar maite... Aratzander, azken aukera ez utxik egin. Nola du izena lurrazalaren eta lurraren nukleoren artean dagoen geruzak, ekosfera, trifosfera, mantua, mesosfera. Mantua. Bokala? Eta? Fontanan garondoak baino ez ditut ikusi. Ikote? Hauzi aukera, Bai? Bai, saiatuko gara, a ber. Ja ba? Bai? Erroka ezagutzera joan eta jendea besterik ez. Fontana di Trevi, Roma. Di Roma! Lastima.
Olasai, beste aukera bat ere badata. Endika Gorka, zuenetik hasita gainera. Jakara urtero zoaz, baina... Zeu. Nitaz, bai. Zeu. Ze hona jaka. Hauetako nork jarri zion ahotsa Disneyren, jode, Aladdin, argazkia, dena dela. Robin Williams. Filmeko genioari, nork? Robin Williams. Bai, lanpara da, Ba, eta igurtzi eta ez dakiz, Ze mozorra da hori, mesez? Lankideok. Zeri gara, despeditako mozorroa jartzen hemen? Bokala? Salouen, topatuko. Yepa! Nola du izena, Kylie Minogue abestiak. Locomotion, Locomotor, Motorbomb edo Montoto. Locomotion. Locomotion. Do the locomotion. Bokala? Up. Aurrera? Zein elikagai ateratzen da argaziko fruitutik. Baba, arto erraldoia, gaztaina edo anakardoa. Anakardoa. Buah. Anakardoa Zi honak. Fruitu lehorra? Fruitu lehorra. Bai, horrela itxura hortakoa. Bai. Sogo xoak, Bokala? I. Jakara urtero zoaz baina, aurrera ez da? Bai? Nola du izena berritxaraken kantuak? Ikusi eta ikasi, ikasten, ikusten, ez zaitut ikusten. Aurre... Ez zaitut ikusten. Ikasten. Ikasten, ikasten. Ondo. Bokala? O. Jakara urtero zoaz baina... Vale, listo bai. Uf, ona da, Hegoaldean bizi eta Lapurdi ezagutu ere ez. Jakara bai. Ni Baionara ere bai, Komodina, bigarrenez. Inigo da itorren zait. Adiranok, markagailuetan, 4 puntuetan, bi komodin. Inigo da itorren, 220. Arazander, 250, Endikak eta Gorka. Inigo Aitor, zein da zuzena? Lehenengo errondan, serio jarriko gara iaia berdinketa dukaguta. Inigo Aitor, komodinen abantaila zuek, lehenengo errondan zauek erantzuten hasi, itxasontzi ezagunak dira. USS Enterprise, Santa Maria, Bismarck korazatua, Urrezko Lebiatana, Pinta, DeLorean DMC, Concordea, Herberetar Alderraia, Zerlabeltza, Titanic Victoria. Titanic. Ezagunena, zango da. Santa Maria. Kolonen bidaietakoa. Endika Gorka? Perla beltza. Karibeko piratak. Pinta. Hau kolonen beste bat. Concordea. Hegazkina, hegazkin supersonikoa. Enterprise. Estatu Batuetako armadako hegazkin ontzia, bai. Inigo Aitor? Bismarck korazatua. Bigarren mundu gerrako ontzi korazatu Alemaniarra, bai. Endika Gorka? Victoria. Elkano, buru zuen itxasontzia hau. Bi komodin dituzuen? Komodina. Eta errematatu? Herberetar Alderraia. Inigo da Aitor, eno horretan puntu. Porturatu dira, oso no. Arazander, bigarren errondan, zauek hasita, Euskal Herriko irratiak dira. Antxeta, Zirruir, Segura, Bilbo Iria, Miramon, Kalaputxi, Alabedi, Xorroxin, Euskal Herria, Siberoko Botza, Gaztea. Gaztea. Oso ondo, oso ondo. Endika Gorka? Segura. Mitiko bat hau ere. Inigo Aitor? Euskal Herria. Iruñean egoitza duena.
Aratzander. Dir. Asmatu egin dugu hau. Endika Gorka. Bilbo iria. Bilbo iria irratia. Iñigo Aitor. Alabedi. Gasteizko irrati librea. Endika Gorka. Xiberoko gotza. Zubero Arrau. Zorrosin. Nafarroa Garaian. Azken zuzena, Endika Gorka. Antxeta. Eta zuena da taula, 150 puntu. Ea, sartearentzat. Eta hirugarren errondan, Endika Gorka zebekasita. Hori motak dira, kolorea. Ziapea, urrea, artoa, krema, gomazkoa, atea, zirimiri urrekara, Napoli horia, larua, beilegia, zinbulua, hori mirotza. Urrea. Bai. Iñigo Aitor? Artoa. Sondo. Aratzander? Gomazko atea. Atea bien kolorea, bai. Endika Gorka? Krema. Kolore gozoa, Aitorrek soinean daramana, kaso. Iñigo Aitor? Ziapea. Hori ez da krema, Ez? Eta ziapea? Aratzander? Gogorra hue. Hori mirotza. Hori jodarra dira mirotzak baina. Endika Gorka? Zirimiri urrekara. Literatura gehitxo, asmatu egin dugu. Iñigo Aitor? Napoli horia izango da. Napoli horia. Planto Josegi? Larua. Sondo? Eta... Bai. Komoina. Bai, za? Beilegia? Bai. Hori lemoan erabiliko zile. Begia egite, nuna berrita marpuntu. Eta markagailuak zazpireun puntu Iñigok eta Aitorrek, 320 Aratze Ander, 500 Endika Gorka. Agurtzeko musika bat eskatu bidu. Aratze Ander dantzan agurtzeko. Azken dantza bat, ez Egin zuien inuts, zentzun da publikoen, pena. Poatxalo ero bat, ez? Maite dut, ez da? Maite dut. Aratze Ander, benetan, hirugarren saioa, eta publikoa poltsiko goratuta. Horrek esan nahi du, fina aritu zaretela lanean, noski. Baina batez ere, lanetik aparte. Jator, eta alai, eta dantzari. Bueno, zer moduzko esperientzia? Oso na, eskuzik, bai. Ondo, egizan da. Penatzue finalen bat. Ja, bai. Zaila garri gute sokomutorretan da. Bai, ez da, hauek... Sokamutur. Pentsa, sokatirak ziren, sokamutur bilakatu dira. Zailtasunaren zailtasunez, noski. Baina berez izan du. Gauzetxu bet, kantaten dagoena, eta hau neure teoria bat baina ez dutxik egiten. Kantatzen duen bat, oso jatorra da. Kantareño dana, zu bazara. Eta ia dantza egiten badute gainera. Eta dantza egiten duena oso jatorra da. Etxerako modukoak. Eta hone bizek, ibildoi martxi hemen, Aratze Ander, hau batzuek! Zona garri, ikote mila esker. Oste jatorrak, denbora gutxia baina, gure bihotza gongiza duta, Aratze Ander. Eta ze irudia oparitu digun, Aratze gainera, sokamuturra eta, ze plaza bauka guortarako. Lehiagidek lotu, eta ean hor gira bazen duen. Ona izango zen sokamuturra gainditzen duena finalera, eramatie. Etxaba? Bai, ez da? Bueno, beti zertze? Beti show, egiten gendu guk. Arena, edo zertzen hori, betizu arena. Betizu arena. Sekulakoa. Lehiaketarik onena. Garaiak aldatu dira eta sokatira egingo dugu. Orain ezin da, legez kanpokoa litzateke. Animaliak eta ondo. Iñigo Aitor, aurrera. Aurra. Ja ba. Txe. Poliki. Hau sokam. Sokamuturra entzun dut? Beste zezenak ere agurtuko ditugu. Endika Gorka zer moduz. Ondo. Eta, helburua betetzen ari gara. Bai. Entrenatzailea zaren aldetik, hau zen taktika pixka bat? Ez taktika gabe, improvisauta. Bai? Ba, hortan egia zen proba proposan, sokatira, improvisatu behar dago, bizi, aldela. Ze proba esan dugu? Sokatira. Soka. Soka. Tira. Sondo hartu lekua, Endika eta Gorka erantzuten lehenak. Ozen sokatirara. Denbora, ze lanbidegatik da ezaguna Patxi Bizkert zizurkildarra? Eskalatzailea.
aktorea da. Ze itsasok banatzen ditu Afrika eta Saudi Arabia. Indiar... Ozeanoa. Itsaso gorriak, kirolari profesionala izateaz gain, zen lanbide du Maider Undak. Irakaslea. Gaztagilea da, noren kontra jokatzen du Eskoziak errugbiko Kalkutxa Kapa. Islandia. Ingalaterraren kontra, Zodiakoko ze zeinu dauka urtarrilaren batean jaio denak. Sagitario. Capricornio, ze zientziatako adarrak dira, genetika, anatomia eta zoologia. Matematika. Biologia, zenbat minutu daude, 5 eta 6 laurden gutxi artean. 45. Oso ondo. Zein da, gaur egungo EHUko errektore nagusia? Paso. Jose Ramon Bengoetxea da, ze ibilgailu pilotatzen lehiatzen da, Xabi, zurutuza? Motoak. Bai, ondo? Ze elementu kimikoa adierazten du EU laburdurak? Urrea. Europioa, zein taldetako abeslaria izan zen Juan Carlos Pérez? Paso. Itoiz, zein ibaitan bukatzen du Arratia ibaiak? Horia. Ibai Zabal, ze kiroletan aritzegatik zen ezaguna Paul de la Cuesta? Edo Paul. Hago Paul. Igual, Paul esan izan manu? Bestare. Bueno, ados. Orduan, arazorik ez. Gorka, bueno, sokatera laburtzuen. Bueno. Entrenatu beharku, bai handika oso ondo. Bueno. Elburuak beteta, jorri, elkatu. Bai, Gorka urrengo miluzen zer? Urrengoan, zakua. Urrengo zakua, ikusi beharko dugu. Eta hurrengoan, ja Igerri, noren antza dugan? Hori be bai, pentsatu beharko dugu. Trama horrek zabali jarritze duta. Endika Gorka guazue, ketxerrezko. Iñigo eta Aitor. 10-tik 10 final, mesedez. Venga. 10-tik 10. 11.700 euro pilatuak. Ondo, Bai, ikiarri. Beste inbeste gaur? Ez dago. Egia da. Ez dago. Etxien egongo bazinate Iñigo eta Aitor zeuen buru ikusten? Zeben gustuko lehiakideek izango zeinateketen? Miluzekuek? Derio bezala? Ez. Zeuek zeuen buru, kanpotik ikusitxe? Beste plano batean. Zeuen gustuko izango zen? Anda, Iñigo eta Aitor 10garrenen sailkatu dira finalera. Ze pentsatuko zenukete? Bai, Bai, eta alde batetik igual astuna berriro dago. Bai. Kontuz? Etxean ez dut ere pentsatuko, Etxean badakite. Etxean badakite honak zaretela. Nik badakitz programi ikuste duten nien, zuzenean. Bai, noski. Ze pentsatuko zenuken ez da? Gustatuko zaidala bikote hau. Iñigo eta Aitor, gaur jokoan. 1.500 eta 50 euro. Ez izan hola. Enfasia. Ez izan hola. Enfasia jaski, gorde nahi nuen, esateko Lemoitz, za? Lemoatz, Dios. Lemoatz, mendimagalean dagoela eguzkitza meabe ikastetxea, eta bertatik etorri dezigula DBH lauko ikastetxe. Zoragarriak! Zoragarriak direlako! Eman nion enfasia eta lehenbiziko hitzean joan astu egin naiz. Lemoatz. Ia enfasia. Lemoatz, mendimagalean, eguzkitza meabe instituto gara! Osondo, hori bai! Klin, gurekin bat egiteko momentua etxekuentzat. A ver. Kamisetak, tazak, kantinplorak. Katiluak. Erto. Iñigo Aitor. Tortillak, gaur Bai, ikasleek ekarrita, hauek ere jokoan. Iñigo Aitor. Biblia kontuak bikain. Iñigo, bai, Iñigo. Moda markak bikain. Aita Iñigo. Saskibaloia? Bueno. Bueno. Jokatu? Ez, lagun artean bai, baina hola federatuta eta ni rugbian nintzen izan. Epa? Bai, geho laguna banitu jolazten zutenak, eta bai. Baina lagun artean hola kalian. Lezoko kantxetan. Kantxan. Kantxa bakarra. Bai, zeon gaina ustei bakarra zeon, osea, ketzeon aukera, bai. Oso urbano da, ez? Bai, hola, bastante. Eta tarteka placer txiki bat zeuen buruari eta zuzenien goizaldeko orduetan NBA-ko partiduren bat ikusten? Gau ez parranda olo, baina partidu bat NBA... Iñigok zer? Oskarrak? Behin ikusi nuen, noa zen, Harlem Globetrotter hor zuzenean. Bale, Zuzenean? Zuzenean, bai, Iruñan egon ziren behin. Ados. Aiba. Iñigo Aitor, NBA aragoaz. Saskibaloi ligari dagokionez, munduko lekurik onena. Bai. NBA-ko eraztuna irabazten dute txapeldunek. Iñigo eta Aitor, NBA-ko eraztuna, alegia txapeldunaren garaikurra,
lortu duten taldeak dira. Sorte hon, denpora. Taldeak. Chicago Bulls. Bai. Charlotte Hornets. Golden State Warriors. Orlando Magic. Bai. Boston Celtics. Indiana Pacers. Phoenix Suns. Aixea Tomas jolasten zuen hor, baina ez. Aixea Tomas hemen ez, Detroit Pistons. Houston Rockets. Bai, hola jugon. Minnesota Timberwolves. Esango nuke ez. Bai? Gero jarriko da. Brooklyn Nets. Ez. Toronto Raptors. Bai, marka zuen. Egia esatu egingo dugu. Akatz bakarra dago. A ver, Orlando Magic nik esango nuke ez. Epa! Irukoak, amaikakoak. Inigo da Aitor. Gozalduta etorria eta... Bikain. Inigo eta Aitor. Sakurako bidean kokatu gara. Urrezko galdera. Bat baina gehiago. Populazio txikiena duten hirietakoak dira. Denpora. Populazio txikiena. Boston, Charlotte Hornets. 10 segundo. Charlotte. Eta Indiana. Pacers. Bai, jara. Phoenix, Euskalo baina, Inigo eta Aitor. Ikusi egin behar, eta segitakoak ziren, eta hiriko populazioarekin lotu. Eta ez dakiz, eta Euskalo. Osa, Charlottek igual Euskalo nukoloan azten du, no? Charlotte, ez bai. Oso ondo, Bo. Bai, Inigo dago. Beste amaikako, Oso ondo. Inigo Aitor. 1.000 euro, baditugu. Bai. 11.700 eta 12.700. Bai. 500 gehiagorekin. Jagaduna. 13ra, iristen gara. Jagaduna. Eunetik gora dirua ja ez dakit manejatzen. Inigo Aitor, placer bat da zuekin miluze partekatzea, placer bat da zuekin finala egitea, placer bat da zuek izakuak banatzea. Gaur bebai, Indiana Pacers, Charlotte Hornets, bai! Inigo Aitor! Zoragarri, beste amaikako bat konkistatuta. 12.700 euro, 10 saiotan, historikoa, zorionak. Honez aitakin, gabon! Aur, aur.